Zazpikatu gaztetxearen eta bertako kidon kanonak apurtzera gatoz gaurkoan. Esatasunean, konforme bizi garela uste duzuen ontzat, gaztetxeak egingo duen obrari buruz hitz egitera. Bai, Alde Zaharreko gaztetxea bizirik dago, eta bai, eraikina konpontzeko indarrarekin. Ez da kontu berria, Euskal Herrian gaztetxeek sufritzen dituzten egoera latzak, estruktura zaharkituak eta material garesti berriak erosteko eta obrak kudeatzeko gaztetxean dauden gazteok topa ditzakegun zailtasunak. 12 urte daramatzaguia da Zazpikatun, eta denboraren poderioz, baita gure klima maitagarriaren erruz, eraikina okerrerantz joan da. Egoera honen aurrean, gaztetxea konpontzeko obra bat abiaraziko du. Horrek suposatzen duenarekin. Hilabete osoz behintzat guretzea den Zazpikatu ixtea. Prentza aurreko honekin argi utzi nahi dugu Alde Zaharreko gaztetxea ez dela indar faltagatik edo indar errepresioengatik itxiko, kontrakoa. Inoiz baina bateratuago gaude, horma hauek altxatzeko intentzioz. Jakin ezazue, Bilboko gaztetxeek zutik jarraitzen dutela, ezingo duzuela gurekin. Horrez gain, konponketa hauek aurrera eramateko laguntza eskatu behar dizuegu. Alde batetik, finantziazio kanpaina bat jarriko dugu martxan, guztion artean Zazpikatu itxuroso guzteko. Materiala saldu eta itxulapikoa plataformari bitartez crowdfunding kanpaina bat egingo dugu, beharrezkoa den bultzada ekonomikoa izateko. Laster, informazio gehiago emango dizuegu horren inguruan, crowdfundingaren zehaztasun guztiak azalduz eta lortutako diruarekin egingo ditugun konponketak zehaztuz. Bestetik, gaztetxea gune autogestionatu bat izan da guztion artean egin nahi genuen obra. Horretarako, lan egun irekiak antolatuko ditugu. Zabalitzazue sare sozial zein lagunen artean, nahi duenak parte hartu desan. Ez dezazu inoiz ahaztu, Alde Zaharreko, Bilboko eta Euskal Herriko gazteok antolatuz gure proiektuetan lanean jarraituko dugula. Beraz, honekin hasiera emango diogu Zazpikatu konpontzari. Gora okupazioa, gora autogestioa eta gora Zazpikatu gaztetzea. Gora!